berokiak. Bai, tailerrean eroso egoteko. Ea ba, guazen! Bai. Iapa! Iepa! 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 Lotsa urduritasuna. Sekulako trikimailuak ikasiko ditugu liburu honekin. Bai, behar batak gauzak bikoiztu edo desagerretaraziko ditugu. Ai, edo leku saldatu, edo egan egin. Ea, ireki ea zer dioen. Oi, begira, izen bat jartzen du. Jama Txilin magoa. Aima, orain dela 64 urte idatzi zuen liburua. Txilin? Norra da Txilin? Eta zergatik dago bere liburuak gure ganbaran? Begira, lotxentzun. Zirku baten parte zen. Eta Euskal Herri osotik joaten ziren ikuskizun ikaragarriak eskaintzera. Zirkua! Bai, eta ez hori bakarrik. Euskal Herriko magorik onena zen. Eta mundu mailan ere ezagun bihurtu zen. Wow! Baina... Oi? Baina horriak falta dira? Jo, ezin dugu jakin zer gertatu zitzaion. Pots, horrek ez du axola. Mundu mailako mago ospetsu baten liburua daukagu. Egia da eta trikimailu hauekin gu bihurtuko gara ospetsu. Pots, guia da ospetsua gara. Egia da. Pots, ba, irakurri eta frogatu dezagun trikimailuren bat. Az gaitezen! Ai, begira lotx trikimailu hau egingo dugu. Hau egiteko 4 zapi beharko ditugu. Ai, zapiak. Ai, hemen zapi bat. Ai, hemen beste bat. Ai, hemen beste bat. Ai, eta hemen azkena. Ai, ze ondo. Begira lotx, zapi hauek ontzi magiko honetan sartu behar ditugu. Bi, hiru, lau. Eta orain, astindu. Pum! Ua! Kolorez aldatu dira, lotx! Berdea, urdina. Aizu, zela egin dugu hau. Magia? Gora Txilin! Gora Txilin! Izugarria! Pots, beste trikimailu bat frogatu behar dugu. Hauxe! Baina hori oso zaila da, lotx! Pots, baina saiatu behintzat. Ados, ea. Txantxangorri edo okila, zapi hau txori bihur dadila, oe! Aizu, ze txori arraro da hori. Saiatu berriro, kontzentratu. Joe! Ea, txantxangorri edo okila, zapi hau txori bihur dadila! Joe, ze desiluzioa. Ai, lotxate magikoa! Pots, bagoazen, azkar! Iepa!